Larrialdi egoeria dela eta COVID ziurtagirria esarri da. Legitxoko udalak 2022ko aurrekontuak onartu ditu. Eraikinen kontzesioia amaitzuta, jatorrizko erabileria desagertuta eta eraikinen egoeria kontuan eukitza, eraikina bota eginda eta horren espazioa izuntza hondartziak hartuko dau. Kiroldegizak ikastaro barrizak eskainiko ditu 2022an. Datozen egunetan giruak egonkortzera egin eta domekan giro eguzkitsua izango dugu. Eusko Jaurlaritzak osasun larrialdi egoeria esarri eban aurreko astian, izan be, azkan egunetan datuak txarrera egiten jarraitu dabe eta horren aurrian neurrizak hartu dira. Larrialdi egoeria indarrian sartuta gero, Eusko Jaurlaritzak ostalaritzako, merkataritzako eta kultur ekitaldizetako ordutegizak eta edukierak mugatu halko ditu. Eta COVID ziurtagiriari dagokizonez, gabeko aisialdizan eta 50 bezerotik gorako jatetxietan esarri da. Noski, neurri horrek aldatu egin halko dira, baldin eta osasun egoeria larriago bihurtzen bada. Hortaz, adi egon biharko gara urrengo astietan ziar herrian izan aldaben eraginagaz. Azkan bi urtietako aurrekontuetan eragin handiz eduki dau pandemizak eta lehentasunak ondo finkatu behar izan dira lekitxarren oinarrizko behar izanari erantzuna emoteko. 2022 urtean, Lekitxoko udala 9.906.000 euroko aurrekontuagaz hasiko da, hau da 2021an baino 2 milioi euro gehiago gaz. Datorren urtera begira, pandemizen aurretik egon zan aurrekontu maila bermatzia bilatu da, gizarte laguntzetan indarra ipinitza eta horretarako diru kopurua gehitzuta. Era berian, herriko auzo eta kaliak hobetzeko lanak eta bestelako inbertsioiak egiteko aukeria be egonda. Onartutako aurrekontuen datu guztizak lekitxo.eus orrialdian eta hurrengo astietan etxietan jasoko dozuen udaletik aldizkarizan topako dozuez. Kostaldiak eta itsasgaizetako ministerizuak izuntza hondartzien amaieran dagon eraikina botateko lanakin hasi dira. Lanak hasi eta espazio hau hondartziak irabaziko dau. Naturguniak berreskuratzeko helburuarekin egindako lanak dira. Hau da, eraikinak ixten daben gune hori hondartzien erabilerara bideratuko da. Gune hau aprobetxatuta, hondartzarako sarrera irisgarri bat eraikiko da. Eskuartze honekin, hondartzarako eta mendi eta ontziolarako sarbidea be, hobetzia eta errestia topaten da, irisgarritasuna eta erabiltzailentzako zerbitzua hobetuta. Urtia amaitzen dago eta 2022an sasoi honian egoteko moduak topaten hasizak gara. Kiroldegizak oinarteko ikastaru eta aparte saizo barrizek eskainiko ditu, aeroboxin eta entrenamendu funtzionala bestien artean. Horrek hobeto ezagutzeko, abenduaren 17an, arratsaldeko 7etan, kirol horrek probateko aukeri izango dozue guztiz doainik. Kiroldegiko bazkide sarien guztiz hori, gogoratzen jatzue abonatu kuotak eta ikastaruak 100% eguneraketia eukiko dabela. Eta oindik bazkide egin espasara, 2022an kiroldegizan izena emotera gonbidatzen zaitugu. Udal instalakuntzetan kirol mota ezberdinak egiteko aukeria izango dozu. Zatoz eta egin bazkide. Era un apellido que sonaba tan apetitoso, tan seductor. La Casa Gucci. Filma Maurizio Gucci moda marka ezagunaren sortzailearen bilobaren hilketaren ingurukoa da. 1985ean, Patrizia Reggiani, Maurizioren emazte ohia kondenatu egin zuten sikario bati handikiaren bizitzarekin amaitzeko agintzeagatik, ura desleiala izan zitzaiola jakin ondoren.
Eguraldia Kitxo elkarteak babestuta. Gaur goizaldian, txingor zaparradak izan ditugu, eta egunean ziar eurila etengabe egin dau. Arratzaldeko lauretarako Lekitxon 45 litro metro karratuko pilatu dira. Haize oso zakarrak argi mosketak eragin ditu eta itsasoan olatu handiak euki doguz. Bizarbe, eurila egun osoan gogotik egingo dau, zaparrada mardulenak goizian botako ditu. Ipar-mendebaldeko haizea beste egun batez zakar ibiliko da bolada oso gogorrakin. Itsasoan olatuen altueria 5 metrotik 4 metrora jaitsiko da egunaren amaieran. Zapatuan euri kontuekin jarraituko dugu, hala eta be aurreko egunetan baino euri gitxiago egingo dau eta arratsalde gau partian atertzera egingo dau. Haizeak ipar-mendebaldetik joko dau eta ahultzera egingo dau. Domekan giro lehorra espero da hegoaldeko haize ahulak lagunduta. Zeruan goi mailako hodeiakin hasiko dugu egunak eta gutxinaka girua argitzen joan eta arratsalderako giro eguzkitsua gailenduko da. Flor Andoinen argazki hauek ondo erakusten dabe egunotan euki dugun giro goibela, baina badau bere amaieria bebai, eta hurrengo asterako giro eguzkitsuaz gozatzeko aukeri eukiko dugu epe luze baterako gainera. Gabon argizen piztueriagaz agurtzen gara. Aurreko barikuan piztu zirian eta zalantzarik barik girua alaitzen daben irudiak dira honek. Beste barik, alda neurrian, asteburuaz gozatu eta hurrengo astera arte.